Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Kaixo eta ongi etorriak, gaur uztailak 8 astelena, Orreaga etorbidean gaude, eta German Rodriguezen omenaldira etorri gara. Goazen ikustera zer kontatzen digun jendeak.
Oraingoan txuri oiorekin gaude, 1978ko San Ferminetan gertatutakoa kontatuko diguna. Kaixo txuri, zer moduz? Bueno, ongi San Ferminetan hemen, baina egun hau pixka bat delikatua. Eta, zer gertatu zen 1978ko San Fermin horietan, bereziki uztailaren 8an? Bueno, gaur 46 urte ditugu, gertakari itxusi hori pasatu zela, eta Germán Rodríguezen heriotza izan zen hemen gauden leku honetan, eta, zezen plazan hasi zen nolapait istilua, amnistiaren aldeko pankarta bat atera zutelakoz, eta Polizi Nazionala sartu zen astakerian, tirokan, eta zezen korrida edo hori bukatua zegoen edo bukatzen ari zen momentuan zen, orduan, han tiroak eta jendea ateratzen korrikan altzuen bezala kanpora, eta kanpoan jarraitu zuten liskarrak, bai? Izugarrizko saltza, polizi pila bat zegoen, pila bat, aurretik prestatua zutelako nolapait eraso egitea, eta hori gertatu zen gaueko 9 inguruan edo horrela, Germán tiro batez bota zutela toki honetan. Eta zein da testu ingurua? Trantsizio garaian zeudeten, ezta? Eta nolakoa zen egoera? Egoera oso gogorra zen urte haietan, esan duzun bezala transizio garaia, postfrankismo berri hori, oraindik urte gutxi genera mazkien horretaz, eta orduan ez ginen konturatu zergatik, ez? Baina gero nolapait ikusi dugu zergatia, ez? Eta izan zen autonomiak eratzen ari ziren edo horrela Espainiar estatuan, eta bazegoen gobernuaren aldetik, Nafarroa eta Euskadi ez alkartzea, ez? Guk oihukatzen genuen garaiaietan Nafarroa Euskadi da, eta hori sinesten genuen, hori bizitu genuen gure gaztarotik, ez? Eta hori zegoen jokuan, ez? Nafarroa ez elkartzea autonomia bezala Baskongadakin, ez? Eta orduan lortu zuten izugarrizko errepresioaren bitartez. Eta hau izan zen errepresio horretako puntu bat. Imaginatzen dut estatu osoan egon zela errepresio poliziala, baina hemen bortitzagoa izan zela uste duzu? Bai, hemen frankismoaren aurkako mugimendua indartsuagoa izan zen, Nafarroan eta Euskal Herri osoan, ez? Eta hemen sartu ziren eta esaten dugun momentu hori zela eta gogorrago. Eta orduan amnistia eskatzen zen, preso asko zeudelakoz, frankismo ondoren ez ziren atera eta gehiago jarraitu zuten sartzen, 1977an egon zen amnistiaren legea, baina amnistioaren bitartez atera ziren espetxetik poliziak eta eskuindarrak, atera ziren baita ere eta ezker abertzalearen inguruko batzuk, baina berehala berriro itzuli ziren espetxera, bai? Orduan errepresio oso gogorra eta itxusia zen, manifa pila bat eta kale borroka izugarria. Eta zu zezen plazan zeuden momentu horretan, nola bizi zen barrutik edo? Ez, ni ez nengoen zezen plazan, baina inguruan, bai? Zaldi zuri ondoan edo antxe zeuden txosna batzuk, garai hartan ere, eta han nengoen eta han konturatu ginen. Tiruak entzuten genituen, baina pentsatzen zenuen koeteak zirela eta horrela, ez? Festan inguruan. Baina, iritsi zitzaigun berria, zer gertatu zen, eta handik aurrera izan zen gau beltza.
gau beltza Sanfermietan. Ez txuri gorria bai odolaz zikindu zelakoz, baina beltza, oso gogorra, oso tensio handikoa, manifak eta enfrentamentuak Polizi Nazionalarekin ikusteko nola zeukaten prestatua zen kriston mobilizazioa etorri ziren Polizi Nazionalak gero jakin genuen, ez? Beste provintzia batzuetatik eta beste alde batzuetatik. Eta izugarria izan zen. Iskanbila, manifak, korrikak, enfrentamentu handiak. Heriotz bakarra izan zen, baina zauritu desente egon ziren baita ere, ez? Bai, beste 10 hildako ez. Zauritu balaz, bai? Baina 70 pertsona edo atendituak izan ziren eta ingresatuak izan ziren ospitalean istilu horien ondorioz. Eta ze erantzun eman zuen poliziak hau gertatu eta gero? Bueno, betikoa, bai? Babesaren izenean, Sanferminak babestearen izenean, eta iskanbilak besteak sortzen dituzten nonbait, ez? Herriak sortzen ditu. Eta ez presentzi poliziala hain gogorrak bideratu zuena, ez? Eta pankartaren ateratze hori aitzakia izan zela uste duzu? Bai. Aurreko egunetan ere, udaletxean ere bazegoen pankarta handi bat goitik bera, amnistia eskatzen zuena. Etzen txupinatzua bota behar zen tokitik, baizik urrengo pisutik edo ez dakitzen. Orduan, mobilizazioak aurreko egunetan ere bazeuden. Orduan, nolapait prestatu zuten toki konkreto batean, momentu batean, eta aitzaki bat izan zen hori pankarta horrekin atera zirela Zezen plaza arean, bai. Beraz, giroa nahasia zen, ez? Bai. Eta gero ikusi duguna prestatua izan zela, ez. Eta herriak nola erantzun zuen honen aurrean? Bueno, esan dizuten bezala gau hori oso beltza izan zen, oso gogorra izan zen, eta udaletxeak gau hortan bertan erabaki zuen bertan bera ustea Sanferminak. Orduan, urrengo egunean zen egon entzierrorik ere, eta inongo ekintzarik. Eta kalean, ateratzen ziren argazkiak periodiko batzuetan, beste batzuek ezin izan zuten lana egin istilu horien ondorioz, baina atera ziren irudiak zen, orain gaza ikusten duguna, dena hankaz gora txikitua, hola, nahiko gogorra, ez? Hori. Eta zergatik iruditzen zaizu garrantzitsua omenaldia urtez urte egitea? Bueno, 40 urte pasatu arren ez da justiziarik egin, inor ez da izan epaitua, ez? Orduan, Nafar gobernuak 2015an onartu zuen German eta beste batzuk poliziaren indarkeriaz, violentzia instituzional horregatik hil zirela beste batzuk ere, biktima bezala onartu zituen, baina jarraitu du Sanfermin 78 gogoan taldeak aldarrikatzen egia, justizia eta errekonozimendua. Eta oraindik ez da lortu, ez? Pentsa, 46 urte hauetan, talde honek gehien bat, lan handia egin du. Argentinako epaile bat ere barruan sartuta dago prozesu horretan, ez? Baina ez da lortu oraingoz, ez? Eta Martin Villa izan zen arduradun nagusia, eta hori ere ez da epaitua izan, naiz eta kereila horretan hor dagoen sartua eta bidean dagoen, ez? Beraz, omenaldi hau German gogoratzeaz aparte ere justizia egiteko modu bat da, ez da? Bai, ez da itxi berez, naiz eta
rekonozimendu bat egon hemen biktima bezala ez, baina estatu mailan, gobernu mailan ez da inongo aitortzarik egon, eta hori jarraitzen da aitortzen. Eta orduan, omenalditxo bat, Germán Rodríguez gazteari, 23 urteko mutila, ikaslea zen, Atarrabiako perituen eskolan, eta omenaldi bat berari eta bere familiari ere olako zakarkerian biktima izan zelakoz. Eta zein da peinen papera omenaldi honetan? Ze ikusi ditugu peinak pasatzen, loreak uzten, dantzatzen... Peinak noski zezen plazan hasi zen gertaera hori, istilu hori, orduan, peinak nolapait bere gain hartu zuten ere erantzunkizuna honen guztiaren aurrean. Eta orduan, ordutik hasita urtero egin dute zezen plazan, egun honetan, zezenketa aurretik eta zezenketa ondoren nolapaiteko omenalditxoa. Eta zezen plazatik ateratzen direnean etortzen dira oroitarri honetara eta hemen bukatzen dute beren omenaldia edo. Beste batzutan egon dira igual manifak eta horrela ere, baina egun honetan beti zerbait omenaldi bat egiten zaio Germani. Gainera, ona etortzerako bidean ez dute etxarangak jotzen, ez da? Ez, ateratzen dira mutu zezen plazatik eta onera etortzen dira omenalditxo hori egitera, zenbait ekintza burutuz. Beste honetan egin diren bezalak, bestiak, musika, dantza, edo loreak, edo hainbat tresna erabiliz, ez? Bueno, Txuri, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, niregatik ez dago galera gehiago. Bueno, Germán zezen enparantzan zegoen egun horretan, ongi pasatzen ari zen, disfrutatzen eta guk ere disfrutatu dezagula, naiz eta bera ez egon eta tristuraz oroitu egun hau. Bueno, Txuri, mila esker, ondo izan.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Perdió 46 años después de la agresión sufrida por la ciudad de Iruña, nos volvemos a juntar aquí. Antes de empezar con el acto y con las personas que van a intervenir, queremos señalar que recientemente tanto el Parlamento de Navarra como el Ayuntamiento han aprobado sendas mociones en las que sitúan los sucesos de San Fermín de 1978 como crímenes contra la humanidad cometidos por el franquismo durante la transición. De esta manera
tal manera, tal y como afirma el derecho internacional, estos crímenes son imprescriptibles y no se pueden amnistiar. También han apoyado la querella presentada por familiares de Germán, Federación de Peñas y varias personas heridas de bala. También queremos aprovechar para recordar a Presen Zubillaga, que era de San Fermín del 78 y tenemos aquí una foto de ella, siempre me recuerdo. Orain aurrezkoa Irene Araujo dantzatuko du, eta Josu Sarasatek eta Mikel Legorburuk, biak zaurituan 1988an, doinua jarriko diote. Jarraian Mikel Lasarte bertsolariak abestuko du. Giroa etzegoen bare, polizia parez pare, German hil zuten ta mende erdiz, zenbat atxekabe, nola egiaren jabe, galdera gehiegi daude, kalpetazalak noiz irekiko, oraindik zain gaude, segiko dugu alare, guk memoriaren alde, audera ezin delako egin, atzera joan gabe, audera ezin delako egin, atzera joan gabe. Eskerrik asko. Han pasado 46 años de aquellos Sanfermines, 46 años donde se nos sigue negando el derecho a la justicia, verdad y reparación, pero aquí seguimos y seguiremos luchando contra la impunidad. También queremos destacar a las personas que están portando esta pancarta,
de diferentes grupos y asociaciones que están realizando un trabajo importante en el ámbito de la memoria, de la búsqueda de la verdad, reconocimiento y reparación. El colectivo San Fermín 78, la Federación de Peñas, Aldezarreko Gazte Mugimendua, familiares de Joseba Barandiarán, asesinado por la policía en Donosti el día 11 de julio de 1978, Asociación de 3 de marzo de Gasteiz, Goldatu, Asociación de Presos y Presas del Franquismo, Plataforma Vasca contra los Crímenes del Franquismo, la Red de Personas Torturadas de Navarra y Egiari Zor. Palestina, Palestina. Y para seguir vamos a dar paso a La Furia, rapera navarra afincada en Guipúzcoa, que nos va a cantar una canción. Llueve en agosto, gora lo nuestro, no han dado las 8, ya estás bebiendo. Pelis de punkis, montajes de polis, transmaribibollos y putas en manis. Gente puntera, peña que inventa, van a traer el progreso a esta tierra. Cállate un mes, lo chagarría, bambata, latifa, tanego, gorriac. Fiesta en tu casa, vodka de fresa, sal a la calle, aquí se socializa. Triquis y gonas, talos y queta, socialdemócratas entre sus rejas. Fachas con cresta, reinas sin casta, nescas en gastes pintando pancartas. Litros speed marihuana, marrana en la cama y que no lo parezca. Y si lo explotamos todo, y si lo explotamos todo, muertas en vida, preso a quechera, di lo que quieras de buenas maneras. Es Riberática, Bilbo, jueves a domingo se dice gaupasa. Diosas en chándal, artes sin prensa, superliteratas que un día lo petan. Hijos del tacho, puerros y lecas, si poco nos quieren, ¿por qué nos visitan? Gure maderos, yonquis del ego, pijos y pijas euskaras, por cierto. Coles de pago, gente sin techo, Askatasuna, la diosa del pueblo. Ilustres ancestras amoñas paganas y tontas del culo con kilos de pasta. Buena cantera, señoras borrachas, el credo calé anda, la militancia. Ladrones de Euskagu de toda la vida, con culo en sillones de diputaciones, cachondos perdidos de las tradiciones, de tardes de toros nos vemos en misa, modernos del palo, bacalas con raza, mediocres con libros escritos a palas, la creme de la música patria, comiéndole mierda a la industria de España. Y si lo explotamos todo, y si lo explotamos todo, por todo lo nuestro, de puertas para adentro, el musgo, las hayas y los cementerios, resiste cargando sus contradicciones la tierra del puño y del fresno, con todas sus muertas y todos sus muertos, perdidas en montes, cunetas y exilios. Los trapos lavamos en casa primero, ya luego que vayan viniendo. Mi esqueriruña. Quiero desde aquí mandar todo el apoyo y toda la fuerza para toda la gente que para mí son mi madre y mi padre, y lo que eso implica esa generación de nuestras madres y nuestros padres que nos han enseñado lo que es luchar por la puta dignidad, por la memoria y por la justicia, y porque no queden impunes los crímenes de un Estado absolutamente terrorista. Por Germán, por Gladys y por Joseba, ¡aupa zue! Antes de dar paso a Unai Iturrieta y Lizaro y Arzun de Aldezarreko Gazte Mugimendua, que nos van a leer el comunicado, como no podía ser de otra manera, queremos denunciar el genocidio que está cometiendo en Palestina el Estado sionista de Israel. Queremos mostrar nuestra solidaridad con el pueblo palestino, su lucha y su resistencia.
duzunean. Estado terrorista. Bai, egunon guztioi. Germán Rodríguez Saiz, komunista, internazionalista eta auzo militante ere. Gaizki deituriko transizioan, bere hiriko jaietan tirokatua eta eraia. Gaur bezalako egun batean, 1978ko uztailak 8 batean. Este año somos las jóvenes de Aldezarra las que tenemos la suerte de dedicarte unas palabras, porque consideramos imprescindible una memoria que, lejos de estar anclada en el pasado, reivindique a su gente, a sus caídos, los verdaderos, los de su clase y su pueblo, que recuerde y rememore como ejercicio de presente, de actualidad, para que las generaciones presentes y futuras, desde el barrio hasta mucho más allá, conozcan y se sientan orgullosos de personas como tú. Zu gazte zinenean militantzera salto egin zenuela antifrankismotik eta langileen mugimendutik esplotazio zein esplotatzailerik gabeko mundu berria eraikitzeko. Zu auzoetako borroketan murgituta zinela, garai horietako auzo asoziazionismoaren olatuan zure ekarpena eginez. Zuk zure bizitzarekin ordaindu zenituela hainbeste desjabetuen irrika. Nuestras calles y plazas han cambiado y mucho. La centralidad marginal de lo viejo, esa que ayudaste a explicar en el libro El espacio de la fiesta y la subversión, ha transitado hacia una turistificación incipiente. Las viejas tiendas de barrio son ahora casas de apuestas. En cambio, las paredes y esquinas, desde este monolito al nuevo mural de la calle Descalzos, siguen reivindicando tu memoria y tus sueños. Honegaitik guztiagaitik mintzaldi hau Germanen ondare iraultzailea maigaineratuz bukatu nahiko genuke. Borrokan jarraitza baino ohore handiagorik ez dagoelako eta Kravelin gorria ez delako inoiz imeldu. Gora Germán! Eta gora auzolangileak! Eskerrik asko. Bueno, para ir poniendo final a este acto de este año, le vamos a dar la voz a Fermín Valencia, que nos va a interpretar su canción Oroitarria, dedicada a Germán Rodríguez. Eskerrik asko. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com.
Krabelin gorri bat zara. Bueno. Hau da Espainiako derecha, vale? Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana. Zuri beltzar askia, zuz grabatua, are asko ekaitza, are asko hitza. Zigor gabe errudunak noiz justizia herria. Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen hiriak, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia, zure irria. Maite zenuen hiriak, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia, zure irria. 8 de julio, Germán, libertad contra sus balas. Querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán, herida pero alentada. El día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Krabelin gorri bat zara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen hiriak, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia, zure irria. Maite zenuen hiriak, nahi dut zure oroitarria, baina batez ere maitia, zure irria. Gora gureak, gora! Amaitutzat ematen dugu aurtengo ekitaldi hau. Datorren urtean elkar ikusiko dugu eta espero dugu ja egia, ordaina eta justizia lortzea. Eta gero arratsaldean gonbidatzen zaituztegu baita ere peinen
omenaldia egingo dutela hemen ere bai zezenketa bukatzerakoan. Eskerrik asko. Bukatu da Germanen omenaldia, oso polita eta unkigarria izan da, eta ikusten duzuenez jende pila elkartu da hemen. Eta gu honekin ere bukatuko dugu eta bihar itzuliko gara San Ferminetako beste txoko batetik. Agur, ondo izan! Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhasta los30.com webgunean.